Oietorriak kilometroak 2014 jaiaren aurkezpen ekitaldira. Ohorezko agurraren ondoren, ozen esan dezakegu, iritsi da hasteko unea. Iritsi da, egun ederroni, parez pare ateak irikitzeko garaia. Lehenengo argazkin, ikusteia gurasok tombolan, tabernan, ikastola txikia garbiten, Maisu Demetrio, Maria Pilar, Ana Mari, Juanito Rambia, ze gogoetapen. Horienak bizi izan ditugu batian, urte askotan lan asko inda. Ikasle izandakok ardurak hartuta dabiltza orain. Katea ez dadila eten. Bigarren argazkia, Orioko moilari 80. hamarkadan ateratakoa da. Kontatzen nahitu beha, 27 ontziren txikotak daude mutiloira amarratuta. Gaur egun oso bestelakoa da argazkia. 6 arrantza ontzi besterik ez daude. Aurki arrasto bakan batzuk eta helduagoek kontatutakoa besterik ez zaigu geldituko. Besteak beste, tradizioak kontatzeko balio digute gaur bezalako festak. Beste irudi bat, paper bat, makinaz idatzetako letra, zenbakik, zigilu ofizialak, boligrafos idatzetako sinadurak, bai, udala eta Orioko herri ikastolako arteko hitzarmen historikoa sinatua dago. Eta horrela jarraitzen nahi dugu urte askotan. Orioko kurrikuluma sortzen taldeari bileran atera diogu beste argazki hau. Galdera bati erantzuna aurkitu nahian ari dira. Gure gazteek zer jakin behar dute esaterako. Herrioaren edo motondo paduraren zaintzaz. Edo euskerak Orion izan duen bilakaeraz. Gauden toki hau ume parke bada, Orioko beste hainbeste bezala. Sarri ibiltzea umek jolasen, beraien alten euskaraz hitz egiten. Atzekaldean, guraso ugari isirita beraien elkarrizketan. Eta maiz, gaztelania asko entzuten da bertan. Azken argazkia hauxe da. Goizeko 9:30 eta ebila Oriok. Gaur lasai, dena aldu dugu. Lehen aldiz, denak daude ados. Jose Landa, Pello Zabala, Andoni Izturu, Urko, Uinguru, Euskalmet, danak. Ados daude guztiak. Hemendik aurrea ez omen du, ebitik ingo. Ez dut zalantzarik gai izango garela Maria hon bat iteko. Besterik gabe, gozatu ikastolen egun handi hontaz, eta eskerrik asko bidai honetan zuen hondarraleak jartzeagatik. Herria txikotan! Dagoeneko hasi dira ateratzen harririn dantza taldekoak eta ikastolako ikasle dantzariak. Aurtengo kilometroak kantaren koreografia aurkezteko irrikitan daude. Nahi duzuenean, Herria Txikotaren dantza. Hey!
hitza, dantza, kantua, denetarik izan dugu, baina iritsi da une handia. Iritsi da jai honi ateak zabaltzeko unea, ore handiko une bada. Eta une berezi honetarako ikastolen sorreran gure aurreko belaunaldiek erakutsi zuten ausardiari egin nahi izan diogu keinu. Gurekin ditugu Antonio Campos eta Josu Erguin. Lehena, Orioko herri ikastolako lehendabiziko lehendakaria eta makinatxo bat lan egindako urte askotan. Bigarrena berriz, kilometroak jaiaren sortzailea. Biak ala biak, hastapeneko belaunaldien ordezkari gisa daude gaur hemen. Baina ez datoz bakarrik, gaur gure ikastolako ikasle diren bilobez lagunduta datoz. Irati, Julen, Naroa eta Maitane, eta Amatxe eta Mali. Gerturatu zaitezte, pixkanaka, txikiak lagundu, aitonei, mutilioia, eta zabaldu jaiak, herriak txikota. Herria txikota, kilometroak 2014.